Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigora. Antigoko txapelketako 78. edizioa eguraldi bikainarekin gaur. Zalantzak genituen seguraldi izango genuen, eguraldi txarra ere iragarria zegoelako, baina eguzki bikainarekin pilotalekoa ikusi besterik ez daukazue, jendez lepo eginda, armailak denak beteta, eta gaur ere 6 eta 20 jarri dute karteltzoa. Sarrera guztiak denak salduta daude. Pena, Gerexeko etorri direnak ez dutulako aukerarik zuzenen hemen ikusteko, baina beti daukazu aukera zu bezala telebistaze jarraitu alizateko. Gaurkoarekin finalerdi denak, datorren astean jokatuko diren finalerdiak, denak erabakitak geltuko dira. 2 partidu, zein baino zen erakargarriagoak. Lehenik promesa mailan, Nazabal eta Leonet, Sarazibar eta Ormaetxearen kontra. 2 bikoteak daukate finalerdietan egoteko aukera. Errezen dutenak, Nazabal eta Leonet. Leonetek ez zuen lehenengo partida jokatu, baina errezena berei dute. Nahiko dute 18 tanto egitea. Baldin eta irabazten baldin maute egin egituzte. Noski, bi garaipenerekin lehenengo toke izango dute, baina 18 tanto eginez seguro dira finalerdietan. Kontrari dagokinez, Adnani Sarazibar eta Aratz Ormaetxeak, hau Bergararra, irabazi beharra dute, baina ez dute nahikoa irabaztea. 5 tantoz irabazi behar dute. Baldin eta 5 tantoz irabazten baldin maute finalerdietara. Bigarren partidua ere oso erakargarria. Etxeberria eta Apeztegia, Egiguren eta Sotil. Bi aurrelariak elkarren berri ondo baino beto dakitenak. Ez dira jokatu zaharrak Zumaiako Etxabe dinastian. Datorren igandean Amezketako torneoko txapelketako finalean elkarren kontra izango dira eta gaur ere hemen dira. Etxeberria Apeztegiak, Egiguren Sotilek, bi bokotea dute finalerdietan egoteko aukera. Erretzen dutenak, Etxeberriak eta Apeztegiak. Hau 15 tanto egiten baldin badituzte, finalerdietara. Baina kontuz, Egiguren eta Sotilek irabazen baldin badute, edozein tantioarekin irabazen dutela, finalerdietan izango dira. Beraz, aitzakierik ezago, gaurko neurketa, hemen zuzenean, edo zu bezala, zaudeten tokia zaudetela, jarraitu izateko. Gaur gurekin komentarista lanak egiten, Jon Alberdi, pelotaz asko dakiena, Txiletik etorri berria, Txilera ez da joan oporretara, pelota jokezera joan da, eta kontatuko digu laster, Txilen zer modu zibile diren, zer egin duten, han Euskal Etxean izan dute egoitza entrenamendutarako eta bazarrak ikusteko ere bai, berehala, Jon Alberdirekin eta minutu gutxi barru, lehenengo partiren kontaketarekin izango gara. Nazabal Leonet, Garriko Gorriz, Sarazibar Ormaetxea, Garriko Ordinez, pilotalekoa den nabeteta, epaileak betikoak, bi Mikel Arroio bata, Mikel Txoperen abestea, orantxe arte. Taldekako pasearen azken jardunaldia jokatuko da. Jardunaldi erabakigarria. Hurrengo astean baitira finalerdiak. Asteartean asteazkenean, arratsaldeko 6etan, hurrengo astean, eta finala abuztuaren 29an goizeko. Bueno, etorri gara gure kontaketa tokira. Jon Alberdi ere hementsia daukagu, baina pelotaren aurkezpena egin dezadan. Igor Nazabal beteluka horrelaria 18 urte, 1,84 zentimetroko altura. Beratzelaria Mikel Leonet Oiartzarra 20 urte, 1,80 zentimetrorekin. Garriko Ordinez ditugunak Andoni Sarazibar lantzekoak 21 urte ditu, 1,75 eta beratzelaria Bergarakoa Aratz Ormaetxea 18 urte, 1,80 zentimetro. Eta esan dugu, Nazabalek eta Leonetek 18 tanto egitea nahikoa finaletan egoteko, eta Sarazibarrek eta Ormaetxeak irabazi bakarrik ez, 5 tantoren aldearekin irabazi behar. Jon Alberdi, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, jatu behar eta ondo partidu guzteko prest. Atariko agiterakoan, komentatzen nuen, gaur gurekin Jon Alberdi izango dugu, eta besteak beste, Txileko kontuak kontatuko izkigu. Lehenengo aldiz Txilera joana, Santiago del Marren, Viña del Mar, Valparaíson, Santiago bertan, Euskal Etxean ibilita, turismo bizka bat ere egin duzue. Ez, guztu asko ibiligia, mundiala beira Euskal Selekzioako antolatuzun bidaia Txilea, Txileko selekzioak Euskal Federazioa, Euskal Selekzioa eta
Mexikanoire gonbidatu zigun entrenamentu moduran txapelketa bat jokatu eta mundiala ibidea pixka prestatzeko. Eta, hoxe, hautatuk izan gineana guztazko gun geha Txilen, zuk esan dago herritan ibili geha, hoxe, denetik indegu ez, Euskal Etxen egunero gote ginean, entrenatu, eta atxaldetan pixkat leguk eta bisitatu, eta txapelketa txoare jokatu genuen azken 3 egunetan, da guztazko ibili geha. Zer bala jontzerat, Jungea, mundiala jokatze duen 2 mutilak, nita Mikel Aurreko etxea, gero mundiala jokatze duen 2 neskak bai, Miren Larrarte eta Olatzarra Izabalaga, eta gure delegatu bezala Lurtzi Arrusta etorria, 5 lagun Jungea. Gu udara mete-betean, han negua mete-betean, zer mozko goraldiak inebili zerate? Bai, hemen pasatzen eginean berotatik hotzea pasaginean, maleta iteako behiratu genuen zegoalde ingotzigun, da nahiko fresko, eta, txamarrak eta galtza luzek eta galtza motzak entrenatzeko eta jokatzeko bakarrik bilitio. 2 gradu eta 12 gradu tarte hortan ibili geha. Euskal Etxea edarra, 2 pilotaleku edar, bai irekia eta triketea ere bai, dikaina. Bai, gaina kuriosoa da, hor etxe pila bat eta karretera, eta derrepente etxe handi bat ikustea, eta ez dezu espero sartzeakon frontoi iriki oso poli badaka, 2 frontbol kantxakin pintauta, eskuaz txiki bate badaka ondon, oso politia, eta gero zuk esatezuna, trinkete eder bate bai, eta goran sala batzuke bai, eta beran restaurante handi bate bai, eta ez, oso guztua. Guztua bilizatea. Bai. Aitzeke politia, pelotari hona izan ezkeo, saria, Bai. Bideiatzea joteko. Bai, suerte haukide, gola tokatu aurten, entrenatzen frontboleako desente den boain deu, ez dakit noiz hasi ginen, baina martxono, apirileno hasi ginen, da preselekzio bat intzuen aurrena, tarten antiguo jokatzen ari dian pelotari batzuk ontzian, beitia behare bat zeon, azkenen 2 bakarrik hautatu nola zituen, oin arte neoteko aukera aukienik, eta oso eskertuta eta guztua. Handik izan alduzu, hemengo tornea jarritzeko aukerarik? Bai, segideu. Azkenen pelotarik asko guelaunak, eta YouTubeen lurrek interneta bazekan mobilen, da wifi hartzen nunen dare YouTubeen partidu ikusten egon geha, bai. Guztora orduan, ez, Bai, guztu asko. Egon zeatean, libiren etxean da kanpoan, bitokitan. Da, denbo asko ez dugu eukiola lasai duteko, baina ikuste ditu, partidu ikuskiteko, bai. Julen Alberdi, partidu biak gaur erakargarriak, asko eman dezaketenak. Bietan, bikote guztia dute aurrera egiteko aukera. Lehenengoan, Igor Nazabal, Mikel Leonet, 18 tanto egin behar dituzte, finaletan egoteko. Gerriko Urdinez, Andoni Sarrazibar, Aratzo Armatxea, irabazi bakarrik ez, irabazi eta 5 tantoen aldearekin irabazi behar. Nola ikusten duzu partidua? Bai, gorrik printzipio zerrexagoak pasatzea, baina enuko esango oso seguru gorrik pasako janik bukatu artez, holako partiduk zailak izatea jokatzeko, ikustezu burune, naizta iraztea joan burun ikustezu tanto egin bat jozula semifinala eta sartzeko, eta batzuetan beldurare sartzea, eta ikusi berko dugu, ze pasatzean. Lehenengo partiduan Leonetek ez zuen jokatu, bere tokia Segurolak hartu zuen, oso ondo jokatuz eta irabazi gainere orduan Nazabalek eta Segurolak Ramirez eta Pestigaren kontra, baina ez dauka pelotaleko honek inolako aitzakiarik Leonetentzat pelotalekoa bera ere 18 urte, 20 urte izan arren ondo ezagutzen duelako. Pelotari aurkezpena eta gaur Beteloletik jende asko etorri da. Besteak beste, Beteloko 2 ditugulako. Igor Nazabal orantxe aurkeztu dutena, eta bigarren partida izango den Julen Sutil. Eta Oiartzundik ere berdin. Oiartzundik bat lehenengo partiduan, Mikel Leonet, eta gero bestean Oian Etxeberria, hau ere elkarrekin bikote esatuz jokatu dute. Orain ja kategoria ezberdinetan. Lehengo urten finala galdizuen hemen, 2 Oiartzuarrak. Leonet ikusi berko dugu, lesiotik zemuz iristean, baina, esperientzia baka frontoi honetan, da pelotaria da oso, hasi que seguru partidu txuguna egiteak gola. Atzo, hemen Ibon Ibarrak eta Kaseko galdu egin zuten emeretzita behitiatako ibururen kontra, eta Ibon Ibarrak eta hori izan da bakarra esan duena, nola harritu den pilota leku honek eskaintzen duenarekin. Jokatu arte ez zura bezan, ze lehenengo partidua Antzola jokatu zuten. Eta, lehenengo partean oso galduta bilizela. Ikusten nunez, Kanseko azkar txokoak urritzea atortzi zitzaion, da Ibon berriz pixkat haure frontoia zabalagoa izanez,
Beitiak ondo kruzatzen zion gantxua eta pixkat sorpresa zarrapatzen zuen, zabalegi jutia horrek eta bueno, pixkat kostatu zitzaiola ikusi genuen da beak esantitu zuen, baina bueno, semifinaletan daude eta nik uste lehenengo euno txarro, bueno, gorro ikenduta ikasiko gula jokatzen frontoi honetan hobeto eixo eta horregatik komentatzen nuen Julen, lehenengo partidua inoiz hemen jokatu zuen erentzat, eta batez ere horlari batentzat oso berezia izaten dela. Bai. Bueno, ez duk esatezuna, geure hainbeste jendekin da oso politia da jokatzea eta inbide harra pasatzea inaki. Multzotan esango dugu, Ramirez eta Bestegia, hau ja zelkatuta daudela final erdietarako, eta orain ikusi egin behar, Nazabale honet edo Sarasibar Ormaetxea zeintzu sartzen diren. Badi joa, partidu aztera, kronometro abian jarri dugu, Nazabalek atera sakea, Ormaetxeak, Leonet, ezkerrez ondo, Ormaetxea zeitik, Leonet, lauteretik ezkerka da bikaina, eta arrebototik buruz izango lotari, botibolea zematen alegin du da, Ormaetxea, ezin, bikaina Leonetena. Bai, ezkerka latza mandio. Pelotare bizi ez dut esango, baina lurren pixkat ibiltzean eta jo ezkio rebote baina gehi ikusi behar ditugu pelota honekin. Bai, pelota honekin, bai. Alare Leonete meritoa, ezkerka gara mandio. Mari Arteaga izan da materiala jartzea zarduratu dena. Sakatera du Nazabalek, airez erantzun Sarasibarrek. Leonet irutik. Ezkerrez aire Sarasibarrek eraman. Nazabalen peloteka da, bikaina da. Errebotera zijoan, baina Boleaz Ormaetxeak erantzun. Nazabalen beste bat. Hau ere Boleaz eraman Ormaetxea. Nazabalen beste bat atzera. Ormaetxeak lan osko egin beharra dauka gaur. Txokoan, ez zuen pelota zeharra Nazabalek, ezak ez egin ikzen duen. Zabal da bota azkenean txokoan, gauza da Nazabale pelotari galdu duela, eta partiduk lehenengo berdinketa daukagula. Nik uste txoko nuntzi nahizula, baina etzan pelota errexenare aire sartzeko oso beran hartu du. Meritxoa Ormaetxeana, 3-4 bolea segidan ondo defenditu. Sakea oso laboratera du, bueno, 3 arrastoak gainituz Sarasibarrek. Lehen lagunak Ormaetxeak, eskuinez Leonet. Erreboteko zulu ondotik eraman Ormaetxeak. Leonet, lautik atzeratu, arrimatu pelota. Errebotetik, oiztu eraman Ormaetxeak. Nazabalen beste bat atzera. Boleaz Ormaetxeak, barruan da. Leonet, pelotaka bikaina. Errebotera eta Ormaetxeak, eraman. Atzoa elortzek zederki eraman zituen errebotetik. Boleaz Ormaetxeak, kanbora. Bieta bat gorrientzat. Ezaten genuena Julen, gaur errebotean dezentikusiko dugula. Bai, eta hor aurretik garrapatzea dago Iñaki ez dia urrutibiliko, guainen Nazabalen pelotazo bat Ormaetxeak kasi 6 entzitu lanka jou airez, eta airez ez dakit aiatu behar rebote jotzea, baina ez dia urrutibiliko ez. Sakea Nazabalek, sake guruzatua, bostean bote eginez jarri ezkerrez, justu eraman. Ia txapazpia ikusi pelota hori, baina ez ondo sartu da. Ezkerrez zairez Leonetek. Ormaetxearen pelotaka da ezkerruna joa eta atera da. Ezkerrez Leonetek. Zeitik bikain. Sarasibar. Leonet. Bostean. Edarki. Ormaetxea. Nazabalek gotera laugarreko azotik. Ormaetxea. Bostaritik Leonet. Oso ondo. Hore errebotetik hartu Ormaetxea justu eraman. Nazabal aukeran, dejada Zabalera. Sarasibarrek ondo jaso, Nazabalek txokoan utzi, Sarasibarrek ere txokoan jokatu, Nazabalek atzeratu. Ormaetxeak lauterritik. Leonet, airez, eskuinez Sarasibar, Zabalera gurutzatu egia Nazabalek, partiduko bigarren berdinketa, Nazabalek aldutuen bigarren pelota. Nola ikusi ezo, Julen? Arto oso mutua, Leonet ikusi eta oso ondo hasiela partidun, oso ondo sartua, pelota asko osatzen nahi da eta altura oso ondo sartzen, agintzen nahi da atzeko kuadrotan. Eta Sarasibar pixka disgusto da, oan dipitatu bakarrik lautanto jogatu txue, baina bere burukin ez ikusten. Momentu zurdinek egin duzen bitantoak, biak ere korriak aldutakoak. Ezkerrez Leonet, Sarasibar, irutik atzeratu, Leonetek Boleaz, Ormaetxeak iruterritik. Haure arrobotetik gertu, boti Boleaz eraman Leonetek. Ondo. Ormaetxeak iruterritik etxokoan, ezkerrez jaso Nazabalek. Errebotea zaindu eta eskuinez Ormaetxeak.
Leonet. Ezkerrez Ormaetxea. Leonetek bostetik. Ormaetxea bosterritik eskuinez. Bostetik Leonet. Ormaetxea pelota bila laugarren kuadrola. Indartsu eman eta atzera. Botiboliaz Leonetek. Ezkerrez Arazibarrek Zabalera. Nazabale jaso. Eskuinez bosterritik Ormaetxeak. Leonetek lautik atzeratu. Eta errebotetik eskua sartzeko justuko tokia zeukan Ormaetxeak ez izan du eraman berdinketako horri alde utzi da Nazaba Leonetek 3, Arazibar Ormaetxeak 2, Julen. Ez du legu ideuki hor eskua garbi sartzeko, hor atze aurrea hor tarte hortan gelitua pixkat eta leku gabe gehatua. Sake atera du Nazabalek, ezkerrez Ormaetxea. Eskuine Leonetek txakoa, tanto, ondo Leonet. Ikusi du aukera hortxe txokoan izantzakela eta ausardiaz jokatu du eta atzelariak aurren egindako tantoarekin markagailuan bi tantoko aldea, lau eta bi. Oso ondo hasia Leonet, asko gustatu zait hasiera. Ispakin da agintzen. Sakea Nazabalek. Ezkerrez justu Ormaetxeak erandu mandakoa, Nazabalek atzera, Ormaetxea boleaz. Nazabale bigarreko adatek atzeratu, Ormaetxea berriro defentsan txokora. Nazabalek ezkerrez jaso. Ormaetxea gaur lana majo egin behar dauka. Bai. Lana atzera eta atzerari dira hemen. Nazabalere igual beste partidun seguro lakin jokatu zunen ausartxeo ikusi genuen aurren. Oainik hasi besteik ez da baina oain arteko pelotazo gehienak atzea jokutzen nahi da eta guztea atzen kargatu nahi duela. Tanta jokoan da, lau eta bigorriak irabozten Nazabalen bolea, Ormaetxeak ezkerraz oso ondo jaso. Leonet, zeitik. Kantza erdian botea. Ormaetxea bergararrak atzean ondo jarritakoa errebotera doa, Leonet ere bikain. Nola eraman duen. Eskuinez Arazibar, Nazabalek ezkerraz jaso. Arazibar egotera. Boleaz Leonet. Ezkerrez Ormaetxea. Ezkerrez Leonet. Txokoraz Arazibarrek. Nazabalek atzeratu. Ormaetxearen bolea, kanpora. Ez? Bueno. Arrun. Barrun, bai. Nik kanpora zen, baina gutxi barruan. Atzera Arazibarrek. Leonet boleaz. Ezkerrez Ormaetxeak. Luze jokatu Nazabalek, txokoraz Arazibarrek. Kaso Nazabalek. Ara. Frontoiak egindako tanta esaten dute herri hoxan. Bai, ez dia ondo. Bote txarrik zunean. Zein apuntatuko diot. Ez dia ondo ulertu, ezakit. Oik askotan atzelari galdutako gizateia, baina kasu honetan ez dakit. Nazabalek defentsa nahiko indu eta ez dakit, nahi batzu Nazabalek kontatu dira ez dakit. Nazabali apuntatuko dugu. Pelotariek gaur gari zartu dute atxeena, askotan kosta egiten zaie atxeen hartzea, baina gaur ja markagailan 5 eta 2 eta partiduko lehenengo txartea, berak utxartetan badakizu ez egiten dugun, batetik aholkua, eta nahi bali mozue badakizu ez egin behar zuen, mezua bidali, eta esan nondik jarritzen gaurko neurketa interesgarri hau, Nazabal Leonet Arazibar Ormaetxea, mezure bidali nahi bali mozue bidali, eta bestetik, tarte txabariatuko dugu, Antigoko tabernatatik buelta egiteko. Pelota zalea gaur ere honuntzara ezin sartu izan dena, hortxe gustora dagoela seguru nago, eta beraz agurtu ditzagun hor ditugunak, bai, Olillos tabernakoak, zer esanik ez, Antigoko bodegoikoak, Malandrinokoak, ja, kantxara adera ira, Aspaldikokoak zer esanik ez, Urgain, Teresatxo, Bentaberri, hor zaudeten guztioi agur bero bat, eta gero berriro izango gara zuekin. Atxeen hartuetako pelotege ja kantzan ditugu. Eta sakerako presti Igor Nazabal. 18 urteko beteluarra. Bai, Ormaetxe gelditu inda, nik uste beak nahizula nekeagatik ez, baina taktikoki pixkat gorrin ratxoa mozteko, ze baki tanto galtzeko ez daudela. Igor esakea. Ezker ez da Ormaetxeak. Igorrek gantxa zabalela joko zuelako, baina kantza ardian utzi dut, eta Arazibarrek ezker ez ondo jaso. Leonet. Botiboleaz Ormaetxea. Nazabale bigarreko adatik. Ormaetxea bostetik eman. Leonet. Iartzarra ondo.
Eskuinez Ormaetxeak errebotera joango da pelota hau. Ara. Erreboteatuz Leonetek, ez eraman. Ormaetxearen meritua, Aratzek egin duen lehenengo tantoa, 3-5. Pareja urdinak behar du, Aratzek pixkat altura ondo hartu eta Andoniri aukerak bilatzea aurren bukatzeko. Oso abila da, Sarasibar aurren, baina guain arte gorri gaidia tanto dinamika ematen da behar du, pixkat. Pelota ondo luzatu, Leonet reboteko zulon sartu eta gero aurren bukatu. Sakea, Andoni Sarasibarrentzat. Orda lantzeko pelotaria Lautarbia mote egin. Sake atera du, Ezkerrek ez Nazabal. Ormaetxearen pelotak da bikaina. Errebote ondora, Nazabalek, Leonetek eraman, markatu. Ormaetxea. Leonetek aurre eraman, Sarasibarrek aukera. Gantxo gurutzatu Zabalera eta tanto. Ez izan da pelota hortara. Ondo jarri, Nazabal, eskuinera joango zitzaiolarekan, behartuta ezkerrez jo behar izan dut, ezin Sarasibarri apuntatzen digun tantoa 4-5. Oso ondo junda aurrea eta ez du ondo gurutzatu, baina oso bizi joio eta ez dio demoaik eman Nazabalei ondo jartzeko. Eta ikusi deu pelota aldatu eta honek frontixen salida gehioak eta saketik anasita urdinak mina egiteko aukera guain. Izan dugu, finalerriterako txartela dagoela jokoan, multzo ondan Ramirezek eta Pezegia lortu dute finalerriterako txartela, eta bestea hemen dauzkagunen artean. Nazabal Leonetek 18 tanto egitea nahikoa, eta Sarasibar Ormaetxeak 5 tantoren aldiarekin irabazi behar. Eta Leonetek gora botatokarekin, partiduko 3. berdinketa. 5 da. Sotamanoz erantzun duzakea Nazabalek. Nazabal, ekaina pelotaka da. Boleaz Ormaetxea. Gorria tanto dominatzen, Leonet aurrera joan da. Hartako atzera. Sotamanoaz Ormaetxeak eraman. Nazabal, arro pelota loratu amintze dator, erreboteko zulora eta tanto. Esan deuna Iñaki, pareja bakoitza jotzeunen rebotezko zuloan daude atzelarik. Oain mina ez du hartu, suerte honez, ezkerra sartu eta aurrena behatzakin, erreboten jogu behatzakin, eta holako garrizko txuk izateia. Sakea Igor Zabalentzat. 18 urteko beteluarra. Sakea kontuz, luze baino barruan, tanto, erreboten sartu du. 7-5. Sakez egindako lehena. Errebotean sartzen duzunean pelota, lehen esan dugu, nahiko pelota badagoela gaur eta errebotean bat baino gehiago ikusiko dugula ikusi ditugu, eta Sakeko hau ere, hortze zen, falta arrastotik ekartu, baino errebotera joan da. Gaina paretakin sakatu, Andonik sartzeik etzekan, da Sake bikaina. Sakea Nazabalek, Sake laburra, falta. Motzegi. Mira, aurrekoa Sakez egindakoa, eta orain Sakea galdu. 6-7. Sakea labur atera du beteluarrak. 6-7, Sakea Sarasibarrentzat. Eta hemen Sake bakarra dago. Hemen pasa egiten duena falta. Eta pasarik ez dago, beto zen. Leoneten pelotak ala atzera. Errebotera doa. Kamara jau. Bestela letzuen eramango, baina bueno. Zaila zan bai. Eskua sortzeko modua izango zuen. Eta Leoneten meritua. Leoneten meritua. Rebote jotzeako kamara jau. Kamara nahiko iskinen bastartuta do, baina... Baina hortxe esmatu, Mikelek. Nazabalen Sakea. Ezkerra Sarasibarrek erantzuna Zabalera. Nazabalek bildu, Sarasibarrek ezkerra esatera. Nazabalek txokera, ondo engainatu du. Nazabalek egindako 5. Sarasibar Zabalerako bidera abietzera zijoan. Ohartu da hortaz ere Igor eta ezkerretxoko jarritakoa 9-6. Gaina, oain ikusiko dugu, errepikapen beste aldean hola biratu, Gurekin gesto hain du. Eragatek bainatu jo gorputzak. Kito harrapatu durtzen Nazabalek. Andonik uste pixka disgustoa. Partidun sartzeko aukera ibakan. Sakea Nazabalek. Ormaetxeak ustetik. Goia baina barruan. Leonet, kantza erdian. Atzera pelota. Boleaz Ormaetxea. Ezkerrez Leonet. Kantza erdian botea. Ormaetxearen pelotaka da. Ezkerrez Leonet. Ormaetxea. Kantza erdian. Nazabalek ezkerrez paso gui. Paso bai, baina ezkerreman gora joan zaio. Nazabalek galdu duen 4. pelota da. Eta 7-9. Nola ikusi gizu Julen? Ez dakit, kale
denak igual pixkaten goia, ondo idea joatzen orokorren, baina, bueno, Sarasibar pixka disgusta ikustet, Nazabalek gehitxo igual, baina, bueno, zia gaizkiko batzen. Zure lagun baten mesua, aurrena Sarasibarren tanto apuntatuko dut, 8-9, zure lagun baten mesua, Mundo Benito. Ah, Ruben Benito izango, bai. Comentarista de lujo, grande Julen, saludos artista. Ah, igualmente Ruben. Besteak, ¿Dónde? Maria Sotik Gorritik, Nazabal eta, ez da gizek gehiago jartzen duen, Nazabal eta Leonet izango da, animo beteluarrak, bigarren partiduko Sotik, ez berizten bakarrik Nazabal irakurtzen dut, baina gaur bi beteluar ditugun ezkero, hoientzako ere mezuak. 8 eta 9 bigarren atseena. 9 eta 6 galtzen ari ziren, tanto baterra torri gira, 8 eta 9. Hortxe daude, Gorrik pixka juteia. Txarro daukate urdinak markagailuan. Hoixeak. Bostanten aldearekin irabazi behar da. Bai. British handia da. Oaindik aukera egin daude eta Gorrik oain arte irazten nahi dira, baina urdinak pixka eta horreatu ezke hori seguru urdirik jarriko iala eta oaindik partidu gehatzea. Oaindik bizi daude urdinak eta bike motio eta ikustetuk Ormaetxe batez oso asko aida animatzen Sarasibarri eta itzaiten elkarrekin asko aidia eta oaindik bizi daude eta esperantzakin. 16 minutu partida zidela, jokatutakoak 17 tanto ditugu, zakean dani Sarasibarrentzat. Baita dagoeneko bi denbora hartuta. Bai, bi atzede. Zake atera du Sarasibarrek erantzun Nazabalek. Ormaetxearen pelotaka da bikaina, arrebotera da. Motibuleaz Leonetek ez zileraman. Ormaetxeari apuntatzen digun tanto eta partiduko laugarren berdinketa Julen. Baina, bina, bosna eta horrein bederatzina. Bai, oain ja tanto batzu bai joa, Ormaetxe altura ondo hartzen da hor lauter ditiko hartze bau eskubi zerregota, sartzeu zetxun, eskubi bizi-bizia hoga. Zakea, Sarasibarrek ezkerren Nazabalek botera jaso. Sarasibarrek Zabalera Nazabalek jaso. Ormaetxearen pelotaka da, Nazabal atzera torri da, bolea zeraman. Gantxa Zabalera minik egin gabe, jaso Nazabalek. Ormaetxeak, bote txarrak egin ezin jaso. Nazabali aputatzen diogun partiduko bere 6. tantoa, eta berdinketak horrien alde utzi da. 10 eta 9 Julen. Bai, ukitu hor Sarasibarrek, bi gantxo aukera bukatzeko, ez ditu bukatu. Eta gero azkenen Nazabalek defentsako pelota bat altura hartu, denbo hartu eta tantua berriz hasteko jarri du eta gaiztotu intzaio Ormaetxei. Nazabalek indako ez zela bai. Bueno, esan dugu bi apestegia ditugula hemen txaldeketan, bata sakatu da dugu, promesa mailakoa Ramirezekin batera filelerdi dara, gero bera nahi jokatuko du. Oian Etxeberriarekin, Eguren eta Sotilek kontra, apestegia bera ere, Sotilekin batera, profesionetara laster pasatuko bera. Beren aita ere, Unai, bere garaian profesionala izan dako, eta gaur egun baikoko teknikaria dena, nola ez, semeak nun, aita eta amarean, eta amare oso pelota zalea omen dala, esan ziaten bisemek. Bere garaian mutila lanzagutu zuen, da orain semeak ere alatea zezkio. Darri garriz ia izan behar pelota zalea. Bai, asko gustatzen mentzaio esan ziaten bisemek. Ormaetxea hemen Zabalean, Lautarritik. Ezkerrez Leonet. Ormaetxeak justu baino eraman. Eskuinez atzeratu den Zabalek. Gaizto. Erreboteko zulan sartu du, eta tanto. Nazabalek egindako 7. 11 eta 9. Oso gaizto. Hor pelota gaiztotu itzaio asko. Boteare aldea indio pixkat eta ez du lortzen, urdinak haidia bultzaka agertu batzen, baina ez du lortzen aurretik jartzia. Sakea Nazabalentzat. Hemen da, beteluarra. Lautardian botekin, sake luzea, bustean botekin jarri du. Eskuinez eraman Ormaetxeak. Baina doi jo, Leonet, ezkerrez. Eskuinez Ormaetxearen pelotaka da gora. 12 eta 9. Puskatu nahi horrekin. 3 tantoko horrenta. Eta puskatu nahi izan duta. Geitxo. Gorrik hartu berriz errenta. Zake atera du Nazabalek. Ormaetxea. Gutzi Nazabalek.
Laugarren kuadrotik azkarraz Leonetek atzeratu. Botiboleaz, ez zuen erreza ondo Ormaetxea. Nazabal aukeran. Indartsu atzeratu eta Ormaetxea berriro bolea. Ezkerrez Leonet. Sotamanoz Ormaetxea. Arra. Boleaz. Anto. Ez, azpin, Bai. Aurrena petitzen dutzela ailegatuko, gero ikusi eta gian ailegatuko zela, Ormaetxeari apuntatuko egotantzua. Bai. Bere merituz jarritako pelota izan datzean. Defenditzetik, pasa Sotamano garra jo. Defenditzeko pelota azun da soltatu indu eta Leonet aurrentzola aprotxatu eta bilai gainetik pasaia. Boleak aipatu da, ez dakit ikusi zen un Txiletik Bernabalarena. Bai, partiu latza ikusi genuen, bai. Ez zema bolea denak erasoan, Bolea, gantxo. Berrota mazazio bolea, ara. Sarazibarrek ez zuen pelota txarra. Baina bere gantxa txapara joan da eta berriro gorrientzat 3 tantoko arreta, 3 eta 10, bai, ez da ari zinen Bernabalarena. Bai, partiu latza ikusi genuen, gu ane harritxuta jatatzea eta aurrea eta Messi zuen, 22 ailatzea eta partiu iraztean. Lauak, baina batez egin geru ze defensa eta ze bi jotzailekin nahi zan. Joanes launa hundi batekin bai, baina Messi zuen defenditu oitena jaso eta gero iraztea. Leonet ezkerrez. Ormaetxea zeitik. Leonet oiartzarrak, laugarren kuadrotik eta kantxa erdian botekin da. Zeitik, Ormaetxea gora. Arratze galduten bigarren pelota. Orantxe partiduko zururik gaundiena, Julen. Bai, eta lapa gora jarri zaie. Laurrantoko errenta. Hor berdin dugu eta hor txezuen aukera pixka da aurreatzeko, baina ez du lortu eta guan berriz 14, lan zailak. Gorriak beste 4 tanto egitea nahikoa. Final erbidera sortzeko eta hori egiten baldin badute, txapelketatik kanpo geldituko dira urdinak nahiz partidu irabazia. Baina momentuz, nahiko lan badute, Gorriak 15. tantoa egin dutenean, 15 eta 10, sake Zigor Nazabalek egindako 2. tantoa. Arki sakatu hau, nik uste errebote aspektuko zala, pasa etzi joan, da Sarasibar saiatua, kentzen pelota hoi, baina utzindu. Ezkeroz Ormaetxea sakea jaso, Nazabalek einu, Leonetek lautik, ez du asmatu Ormaetxeak, zalantza izan du aurrera joan, atzera joan, ja berandutu zaio, ez da ondo jarri pelotara eta Ormaetxeak aldutako tzatzen mango dugun pelotarekin, 16 eta 10. Bai, Sarasibar beak indu pauso bat atzea launtzeko intentzioakin ezker gantxoz, eta Ormaetxeai horrek pixkat despistatu indio, eta ez du ondo hitzein. 16 eta 10, gauzak asko zaintzen. Hirugarren kuadrotik Leonetek atzeratu, Ormaetxea gora. Bueno. Bai, pixkat burumak burro baino Ormaetxea, zinen, da nahi du, da ez zinen. Kanto batea zailkapena. Bai. Atzena. Denbora bai, sokatzen zen. Atzena urdinak eskatu dute. Bueno, Iñaki, gauz. Aukera bakarra daukate Sarasibarrek eta Ormaetxeak. Hemendik 10-tik zuzenen 22 joatea. 12 tanto segidan egin behar. Gauza okarra guak ikusi txeu, pelota mondun, baina, bueno, zaila da alare, oso gutxitan gertatzea olako gauzak, baina, bueno, ikusiko dugu, Dandik ere idatzi du. Haupa Leonet, dionek. Bai, launen bat izango hau Dandi. Oso ondo, mezuak bidali nahi bali madituzue, lasai bidali, eta esaten bali madiguzue, nundik ari zeraten jarraitzen, adibidez eskortuko genuken negokan Julen Albertik esan izan baliko, hemen gaude Txilen partida ikusten. Bai, ez genuen komentatu ez, baina bai, egon ginen. Baina hori ikusi genitzen, bai. Sakea Nazabalentzat. Igor, sakearekin tanta bat egin du, eta falta bat ere bai. Laboratero sakea. Nazabalen sakea, erantzun Sarasibarrek. Nazabalek, galdu duen 5. pelota. Egindako 7 dauzka baino, galdutakoak ere baditu, 5. Bai, partio nahi da jogatzen, horra xiran batzuk inditu atakatzen da, baina, bueno, orokorren pelota aire asko aire ematen da luzatzen da, bere lana ez da igaizkitzen, ondo esango nuke. Sakea atera du Sarasibarrek erantzun Leonetek. Ormaetxea, Leonet, kantza erdian. Bostetik edarra pelotaka da. Errebotera doa. Ormaetxeak bikainera eman. Nazabal irutik.
Errebotera dijo bere. Ormaetxeak ezkerrez ere bai. Atzo elortzeko zela bi segidan. Sarasibarre jaso. Leonet, bota dejada. Sarasibar ondo llegatu alzeratu Zabalera. Ikain Zabaldu. Eta tanto. Sarasibarrek egindakoa. Gorriak tanto dominatu bai, baina bukatu urdinak, 12-17. Bai, keinu horrek Leonetei behaire engainatu idiota, deja kaskarra dau. Hauan hemen gurean etorri eta buila garrateu, mala hostiarrakin. Arkaman askatu jo, Nazabali. Mandik bizik urdinak, Iñaki. Ara, hortxe bukatua. Falta. Bai, hortxe bukatua. Xelebrea. Itzein dut eta kabo. Bai, botea... Xelebrea benetan. Aurrea indio. Bai, eta pelota jo gabe. Falta. Eta txapelketatik kanpo agertu beha. Txapelketatik kanpo. Ez dakit, hor, zeu joteun. Zake atera du Nazabalek, eta tanto. Ja, desesperazioz. Bai. Alperrik dira gainera, bueno, horea beti hor dago, irabazten baldin badezu. Ba, irazi nahiko baina burumakur ikustea bike. Ja, kalera dut daude, irazi nahiko baina ja burune kanpoa zaude, eta, bueno, nolare saiatu gehiago seguru. Leonet, eskoinez atzeratu, Ormaetxeak, zutaman oz justu iramandakoa, Nazabal aukeran, ezkerra Sarasibarrekora. Beste bat. Nazabali apuntatzen kontantoa da. Eta ja, partida joan zaigu. Bai, aserre Sarasibarbeare bere burukin. Nik uste ez dala uste dago indun partidukin. Baina bi segitan gora jontzaizkio eta... Bueno, eta honen bestez, finalerdiak erabaketak atituko zaizkigu. Bueno, gelditu dira. Baten kontuak ondo baldin dauzkat, bueno, sakez egindako tantoa. 21 eta 12. Sakeaz Nazabalek egin duen laugarrena. Finalerdi bata Beitia Goiburuk Ramirez Apestegiaren kontra, eta bestea Ibarrak eta Kansekok Nazabal eta Leonetek kontra. Bai, zen final politiak, final horreko politiak atzeia. Nahiko irikik esango nuke. Gero hitz egingo dugu eta gozen partidarekin. Sakea Sarasibarrek erantzutu, Nazabalek atzeratu. Ormaetxearen pelotak aldatzera. Leonet, ezkerra zeraman. Zabalera moztu Sarasibarrek, jaso Nazabalek ara. Eta Sarasibarrek aldo. 22 eta 12. Ez digu poza hundirik eman partiduak. Tanto honak izan ditu, baina utxekitak ere bai. Eta azkenean, Julen, presaren presa zokatu dutena, okeitez bazio minutuko iraupena. Lehenengo partiduetan izan dugu oreka pixka bat, bana, bina, bosna, beheratzena. Baina gorria barkatu nagusi izan dira. Hortxe puskatua bai, behatzinan hor atxeden bat hartu eta gorrik 6-6an inditue eta urdinak nik uste bera induela. Eta, bueno, pozik, bi gorrik, esarka oso politia eman du eta ez da egunero bat aiatzen antiguoko txapelketako finala horrekota, así que zorionak biri. Zaten genuen, jokoan zaudela finalerdietako txartelak eta beraz finalerdiak erabakitak gelditu dira. Multzo bateko lehenengoak Beitia eta Goiburu, multzo ontako bigarren kontra, Ramirez Apestegiaren kontra. Eta multzo ontako lehenengoak Nazabalek eta Leonetek beste multzoko bigarren kontra, Ibarra eta Kansekoren kontra datorren astean jokatuko diren finalerdiak. Utzia zutoki pixka bat, banoa protagonisten bila haber ze kontatzen diguten. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Irabanetako da gure
Gurekin, Mikel Leoneto jartzorra zoriona, Mikel. Eskerrezko. Lehenengo partiduan ezin izan zein egon, gaur bai eta gustora, pentsatzen dut. Bai, minik ez dut hartu eta gainetik irabazi du, así que gustoa, jasen. Enak ejatzen, ez denek eskatu. Bueno, lehenengo partidan oreka pixka bat egon da, beheratzi nagontzetate, baina gero zautsi duzu partidua, atzean oso estu hartu duzu hormatxea, Sarrazi berrekero ja perseka abili da, eta zaitasun gutxiko partidu izan duzu. Zugu santzuna, hasiera arte bastante paretxo jonga, minio gero kritikan aurrere beak fallatzen hasi die batzuk, eta gero estutu indugu, eta ongi eta zaigo, jasen ez da izan, hola amarreko partidua, minio ongi, guztua jasen indako lanak indu. Minik ez du hartu, hasi que kontento. Denbora zenuen antiko jokatu gabe? Denbora zenuela antiko jokatu gabe? Lehen urtetik? Luz egiteala antikora etorri gabe egotea? Bueno, luze iteuk, eta gainetik lehen urtean ez geninate tanto baten gatik, eta erantzo ikendu berra dit. Zure lagun, oian gaur hemen izango da, orain jokatuko den partiduan. Bueno, finalerdia erabakita galditu da, Mikel. Begira, lehen osan dut, da baina ez dakit non dauzkedan finalerdietako. Bai, hemen daukat. Beldurtu nahiz. Beste numero datorren astean daukazu finalerdia, eta zuek Ibarra eta Kansekoaren kontra finalerdia. Gorra, Kansekon kontra lehen urtean ustu semifinala jokatu genula. Kusi, inber, partio gorra, beste partio bat, eta kitxo. Alba da irabazi eta minik ez hartu, eta betikua. Eskerrik asko, Mikael, zorionak. Bueno, abeze kontatzen digun. Igor Razabal, zorionak. Asko. Gustora, za? Bai, gustua. Irabazita beti gustua da gaur guandik enda gehiago semifinal eta klasifikauta. 18 tanto egitea nahiko zenuten, baina ez zeteko formatu 22. Bueno, ez genek egun pixko bat, 18 tanto itiagun, 22 itiagun, da dudeko asko zobe 22 itiagun, da hola suertekin 18 inazkade kontentu gino. Bueno, 22 da azkenen pozik. Iruditu zait beste partidu da baino, pelotak ixiego gote zegoen. Erre sortzen zen gaur errebotean. Eman egin behar zaila, baina erre sortzen zen. Zagit, lautik bi ditugu. Guk hasieran ateuna da, gero behien egin segideuna, eta bik esan bastante salida zeukien. Botea igual ez daimeste, salida bastante. Baina, bueno, igual, komenizi zaigun da kontentu irazita, bai. Bueno, zu hemen, Julen Sotil gero jokatuko duna. Gaur, azte kuadria atorri den betelutik jende asko ekarri ezu, Jode, bai, lehen lauterrik aldean launegin pixoat kafea hartzea jo naiz taberna, da kotxek pasa izien Donostia aldea da horrek ilusio asko diteu, da aldi beren presio pixkate bai, baina bueno, kontentu irabazita da kumplituta. Nire taberratan da jendeak ikusiko ditu partiduak ez da, jarriko duzu, Ez dakit, tabernatan, ez dakit. Eza jartzeko, datorren astean da. Nik etxe nik uste eta etxe mentzan di jartzet ez dait beste zeitu, baina bueno. Zuk esan herrian jartzeko, datorren astean finalerdia euskatzuela, eta datorren astean Ibarra Kansekoaren kontra jokatuko duzuela finalerdia. Pareja, naiz eta atzo galdu pareja igual potentena, eta bueno, tanto burukatuko deu da abertzatatzean. Bazkarrik asko, zorionak. Zure. Bueno, batxeen txiki bat hartuko dugu, laster gera bigarren partiduko gora bera komentatuz, Etxeberria eta Pestekia, Gerriko Gorriz, Iguren eta Sotil, Gerriko Urdinez, hemen ere bi bikoteak daukate finalerritan sartzeko aukera. Etxeberriak eta Pestekiak nahiko dute 15 tanto egitea, Iguren eta Sotilek Gerriko Gorriz irabazi behar edozein tante horekin. Horantxe arte.
Bueno, minutu gutxiten hasiko da elite mailako partida. En pocos minutos comenzará el segundo partido, el partido de élite. Lehenengo partidua Nazabal eta Leonet izan dira nagusi, 22 irabazi dute eta beraz beraiek egongo dira finalerdietan. Beraiekin batera Ramirez eta Ugaitza Pestegia ere izango dira finalerdietan eta Sarasibar eta Orbaetxea kanporatuak geratzen dira. Decía que Nazabal y Leonet al ganar 22-12. Ellos serán los que estarán en semifinales. Junto a ellos en ese grupo se clasifican Ramírez y Ugaitza Pestegia. Bigarren partidua hemen elite mailan Etxeberria eta Pestegia Egiguren eta Sotilen aurka jokatuko dute. Etxeberria eta Pestegia 15 tantu egin ezkero finalerdietan daude. Egiguren eta Sotilek finalerdietan egon bali badute, irabazi... Nioen kokere hartu dugula, hartu beharreko utxartea eta pers gaudela bigarren neurketa bere kontatzeko. Bi aurlariak ondo baino beto ezagutzen direnak, Etxeberria eta Egiguren. Ez dira jokatu zarrak Zumaiko Etxabe dinastian, datorren ikendan mezketako finalean aurrez horri izango dira eta gaur ere bai. Sekreto gutxi bera egin artean, Etxeberria, Pestegia, Garriko Gorriz, Egiguren Sotil, Garriko Ordinez, peloten orkezpera egingo dut. Oian Etxeberria Oiartzorrak 20 urte, 1,80 zentimetro. Beratzelariak Unaxa Pestegia Elizondo Horrak 18 urte, 22 urte barkatu, 1,83 zentimetro. Iker Egiguren Azpeitiarrak 23 urte, 1,84 eta Julen Sotil Beteluarrak 20 urte, 1,86. Izenei begiratuz eta protagonistak ezagututa sekulako partida dago hemen. Gero ze aterako den Julen ez dakigu. Baina sekulako partida dago. Larik esan dezun bezala leno debutatzea doazten bi eta beste bi aurrelarik debutatu lezateken beste bi, ez? Bai, izena, maila eta dena, bai, partidu handia izateko... A ber, lagunde gazu, Julen, aukera asko. Sei pelotari okerspaldi menago dira pasatzekoak profesionetara, menditugun bi atzelariak, Sotil eta Pestegia, Elortz, beste atzelari bat, Fernandez, bai. Beste bat. Herrio Xarra Fernandez aurrelaria. Bai. Lizeaga aurrelaria. Lizeaga. Eta bat falta zait. Atzelarik daude jarrita Apestegia, Sotil eta Elortz. Eta esan zan, nahi behintzat esan ziatenez, 6 izango otezian. Bai, horregatik. Beste atzelari batek debutatuko oteun. Entzun nunik. Igual Balerdi. Balerdi Naparra izango otean, Baikokin, Sotilekin, Apestegiakin da enterratzen zebilela, eta oso ondo zebilela enterratzen, baino ez dakit ofizialki zerbait esan dion enpresak. Bakit enterratzen da, ondo zebilela enterratzen gaina, baino... Bueno, esango digute. Bai. Lehen aipatu dugu Apestegia bere eta profesionala izan zela unai, Balerdiren kasuan ere berdin, bere eta Alfredo profesionala izan dakoa, Elortzen kasuan berdin, bere itara profesional izan dakoa. A ver, mezu gehiago ere bamen dauzkagu. Batek dio, qué pena vivir cerca para poder disfrutar in situ de los partidos. Saludos desde Zubiri y aupa Julen. Este batek, ¿qué Julen es? Julen Sotil pentsatzet. Sotil eta gurea. Bi Julen. Ez dakit. Buke ben parean daukaguna Alberdi, eta bestea Sotil, hemen berotzerari dena Iker Egigurenekin batera. Lehen amorratua zen Iker sakeak txokotik ateratzen. Baita, guain txokotik sakatzen. Hemen esatezu baino frontoia handien. Baina hemen ere, bai. Gaur ez dakit saiatukoan, nik berotzen ikusietela zabalea aida probatzen desente ezkerrakin. Txokotik ez da aukera txarra baino gaur aurkari Oian Etxeberria dakata horren boleak zeoze espeziala dakata, txokotik zabalea bestiak bolean kontra harrapatzea daio arriskulatza. Eta gaur partida hau, etxetik jarraitzen ariko direnak seguru nago Zestau eta Bernaola. Haik ere jokatuko badute bezala xe. Bai. Zailkatzeko aukera daukate. Agur bero bat biei. Bai Zestau hori eta biei Bernaolari. Ez dakigu ze pasatuko den, baina txarleketa hon bat jokatu dute.
eta egeren dute egon finalerdietan. Bai, Oian Etxeberriak eta Bonesa Pestegiak, Julen, 15 tanto egin behar dituzte finaleritan egoteko. Eta egigurenek eta Sotilek irabazik behar, berdin da tante beraz, partidoko 2 bikotek daukate finaleritan egotea. Bai, egiguren da Sotilek, bueno, lehengon galdu intzuen, baina gaur hona dakena da, behan esku daola ez, sailkapena. Aurreko naizta galdu gaur irazita nahikoa izango, tante hona izan zuen ez. Baina seguru biak irabazero joango dira, Bai, Zena izute, gorriak ere laguna hortean izan liteke, bueno, hau egingo diago, gero bio sartzek dituk eta hemen ez. Hemen laun arte gutxi ongoa, lehenengo postuaren nahiko irazi, batzutan izatea ez, beste taldeko bigarrena nahi ozula, lehenengoa nahi ozula, estrategiare kontun sartzea, baina gaur ez dut uste estrategia kontu izango benik, bilak iraztea jongo lan ikustet eta... Multzo ontan lehenengo tokia eskuratzen duenak, Apaolaza eta Elortzen kontra jokatuko du finalerdia, eta bigarren gelditzen denak Lizeaga eta Balerdiren kontra. Horre bikote polita daude finalerdietarako, Bai, atzo ikusi gendun, Apaolazare ze ondo moldatu zen frontu jontan. Pelota bakar bat ere galdu gabe. Bai, eta eskarrak egin gauza politak izituen. Eta ondo, Elortzek zuloa hondik irikitzetxu, eta Apaolazako aurren hartze bau dida bukatzeu kantua, eta beste aldetik Balerdi frontu jontako bateze guztita, baina bateze oso ondo jogatuko gula, iruditzen zait. Eta Lizea ikusi ber, deneago kapaza da, eta zaio lasko gustatzen frontoia esantzun aurrekon, baina latz jogatzeko, asik ikusi ber. Berandu etorrienari gogoratuko digu, jaialdiko lehenengoan, promesa mailakoan, Nazabalek eta Leonetek irabazik dutela, 22 eta 12, Sarazibar eta Ormatxaren kontra. Eta emaitza horri esker, Nazabal eta Leonet finalerdietan lehenengo tokian. Eta promesa mailako multzo baten Beitiako inguru aurrena, Ibarra Kanseko bigarrenak, beste multzoan Nazabal Leonet aurrena, Ramirez Apezegia bigarrenak, eta honen bestez, finalerdiak erabakita datorren asterako. Beitiako inguru, Ramirez Apezegiaren kontra bata, eta beste Ibarra Kanseko Nazabal eta Leoneten kontra. Eroten aurkeztena. Ondo zagotzen du oian epilotaleku hau. Bueno, Laurak esango dut ondo zagotzen dut. Bai, okerrez bana oianek bi final batxo galduta, 22 bat. Bai. 2 urte segidan, promesa mailan da aurten nahiko arantza oiken du Antiguo Frontoian. Urdinak aurkeztera doaz. Iker Eguren, hauek ere familia guztia pelotariak, orain bi anaiak, bere anaia Julen profesionala dena, aitare afizieto mailan pelotari izan genuen, Aitona Jamari ere bai, Birraitona ere bai, denak hor pelotariak. Zebuliak Sotili, laun bat zegar jugor. Orain hemen esan diaguna Jon Alberdik, iazko finala Etxeberria Leonetek galdu egin zuten, ura Zestao Garainoren kontra, eta orain 2 urte ere galdu egin zuten Etxeberriak eta Sotilek orduan Rekalde egun profesionala eta Elortzen kontra. 21 bat. Bai. Bi final 22 eta 21 bat. Sakea Urdin. Eta ega ze ematen digon partidu honek. Ze pantakela untiak, Ni irrikiz nago partidu hau ikusteko. Kronometroa abian jartzera goaz. Eta hor da Azpeitia Arrasak ateratzera. Eguren abestegiak erantzun ziteritu. Eguren egutzi, Sotil, kantxardia motean. Abestegiak. Motelo barrak atzeratu. Oian Etxeberriaren kantxa zabalera. Egurenek atzeratu eta arrimatu. Erreboteko zulundotik abestegiak eraman. Egurenen pelotaka da. Uinez abestegiak eraman. Sotil aurrera da pelota bila. Atzeratu. Abestegiak ezkertatera, Eguren
eskuin ezatzean, barruan, boleaz, apestegiak eraman txokora. Eguren luze jokatu, Oian Etxeberria jaso. Sotil, Lauteretik. Txokoan utzi, Etxeberriak, Egurenek atzeratu. Apestegiaren pelotaka da Zabalera. Sotil bozetik. Boleaz Oian Etxeberria. Egurenek ezkerra jaso, Oianek aukerako pelota dauka, txokoan jokatu, jaso Egurenek beste aukera bat. Oian Etxeberriak atzeratu, Sotil, ezin eraman. Oian Etxeberriaren tantoa, bat eta gutx, tanto polita, lehiatua. Latza, Eskua berotzeko lehenengo tantoa polita. Lauak arki joatu defentsan ajuia gorrik, baina Oianek boleazo bago latza eta tanto eguelta eman dio da beha bukatu. Naita zabaldu baina zabalea, Oian Etxeberriak eta honen zapestegiak, amaboz tanto egin behar finalaritan egoteko. Egurenek eta Sotilek derrigorrez irabaz egin behar. Etxeberriaren sakea. Sotil, zeitik ezkerrez. Jaso apestegia bosteritik, Eguren pelota bila. Eskubinez, bere eskutxarrekin eman apestegiak ezin. Bana partideko lehenengo berdinketa Julen. Eguren ematen nahi da pelotai, oso jotzailea da, bi eskukin latz jotzeu eta igual dio esku ezker. Zango nuke gaina askotan... Bai, nik eskutxarra zande, baina, bueno. Eskubiz... Ezkerra hobea dugelako, ez eskuia txarra dugelako. Bea izatez ezkerra da, baina eskubiz luzatzeko garaien esango nuke hobeto luzatzeula altura eta hobeto hartziela eta baina ikusi deu, nun jarri du. Antxarritik ateretako sakea, Oian Etxeberriak erantzun du. Zabalera moztu Oianek, Egurenek ez jaso. Oian maizu. Bi eta bat. Ezkerrez bipa eta joi nahi izan du. Oso frontoia Iñaki aurten iruditzen nahi zait. Frontoia hontan ikean min guztia ez diala aprobetxatzen pelotarik askotan bipareta erabilita. Bipareta oso mingarri da frontoi hontan, efektokin o ezkerrakin jota ez dizu demoa ematen ondo jotze bazu noski, eta ez dia aurten gehiagi botatzen, oain saiatu egiure, baina ez du ondo harrapatuan golua. Aire zerantzun ospitiarrak sakea, Oian Etxeberriaren pelotaka da zera, Sotilek eraman. Oianek Zabalera, jaso Egurenek. Oian Etxeberriaren pelotaka da, rebotera doa, Sotil atzerak akorrika, ezkerrez balekoa du. Oianek etxokoan, Egurenek, jaso. Oianek atzeratu, bolea Sotilek eraman. Apestegiari garriko aldotik, gora. Gauza nola izaten diren, tanto guztia dominatu, txokoan, Zabalean, atzean, eta gero pelota galdu. Bina. Tanto batzago batu Oianek, dena ondo indu. Urdina ikiarezko defensa gutxu, Egurenek aurrena gantxua larri baino ekarri indu. Lurren, Sotilek reboteko zulotik atzea behitek ekarri du. Gero apestegiana tanto izango zen noski, baino hemen tetxua ez da urruti eta Antoia jau. Zake atera du Egurenek. Erantzun ikaina, gantxoz erantzun du Oian Etxeberriak. Egurenek atzera. Apestegia. Sotil. Zeitik apestegia, Zabalera Egurenek jaso. Etxeberriak. Sotil, bote txarra egin dio. Azeratu. Ezkerrez zairez apestegia. Egurenek Zabalera. Etxeberriak jaso. Ezkerrez atzeratu Egurenek. Boleaz apestegiak ezin. Apestegiari Unasi galdutzat ematen dioguna. Markagailuan lehenengo aldiz. Urdinak horretik 3 eta 2. Konfiantza askoak Unasek, bolea hortan eskubiz, baina ez du ondo gozatu bain. Sakea Egurenen entzat. Bizi hasia, lauak, ez da hemen bromaik. Udaran festetako partidu jogatuko zituen, baina gaurkoa ez da horitakoa. Sakea Egurenek Zabalera, erdi-erditik ateratako apestegia jaso. Sotil, Lauteretik. Apestegia. Sotile bosteretik eman. Apestegia bostetik, ondo atzeratu, erreboteko zulo ondoan jarri. Sotilek atera. Oian Etxeberria, laugarren kuadro baino. Sotil eskuinez, ezkarren majoa, atera da pelota. Apestegia. Eta pelota zale askok esaten diate. Ze ondo entzuten den pelotaren soinua telebizaz. Pelotaleko bertan ere osan dutzen da, ez darritzeko, hemen ditugun teknikari bikain hauek, soinu ere hain ondo jasotzea. Ikusire bai, Iñaki, ikusire latzik. Ikusire, bai. Errepikapen. Pelotaren soinua ere edarra eta dena. hainbatetan
telebistaz jarritzen duzunean, ez da ondo zuten, baina hemen oso ondo zuten da. Bai pilotalekuan da, bai telebistan. Hirutarikoa ere egitzen dugu, Egurenek atzeratu. Errebotera doa, botiboleaz, Apeztegiak eraman, beste aukera bat Egurenek txokoan, moztu, Oian Etxeberria jaso. Egurenen gantxo zabalera zu bateri ireki. Oianek zabalean, Egurenek jaso. Estatukoa. Apeztegiak atzeratu, zabalean, Sotilek eskuinez eraman, boleaz etxokoan, Oian Etxeberriak bikaina. Ez zarta eman dion, Iruna. Indartsua Ba ez zinoreka gehiago, Julen. Bana, Bina eta Iruna. Hola jongo balia, guk eskertu genuke eta jendiak bai. Berna hola eta zestau egei balez, baina... Haiek sufritzen, haiek esatik sufritzen. Haiek bi gauza hauetako bat behar, Oian Etxeberriak eta Ones Apeztegiak ez egitea 15 tanto, edo egiten baldin behituzte, 22 egitea. Egurenek eta Sotilek galtzea. Zahake ate edo Oian Etxeberriak, ezkerra zairez erantzun Egurenek, etxakora Etxeberriak jaso Egurenek. Lau territik atzeratu Apeztegiak. Sotilek eraman. Oianen kantxoa zabalera, tanto, bikaina. Oian. Lau eta 3. Oso ondo ahi da bian, egarki sartua. Apeztegiare bikote oso politia irutu zaite, fronto ikusinak joatzeko, baina hemen Oian gaina momentu oso ondo, pelota aurren harrapatzen honen setxu mukatu iteu. Apeztegia gaina eskubiz jotze gion bezala aukerak edukiko itxu Oianek eta... Pareja oso politia da. Lau eta 3. Gorriak, Oian Etxeberria, Ones Apeztegia aurretik, Iker Egiguren eta Jones Sotilen kontra. Egurenek ezkerre zerantzun. Etxeberria zabalean utzi, Eguren pelotak adaskuin ezatzera. Ezkerrez Apeztegiak, ezkerrez etxokoan Egurenek, ezkerrez zabalera Oian Etxeberriak. Sotile jaso. Lau territik Apeztegiak. Eguren. Apeztegiak. Sotilek bostaritik. Apeztegiak. Sotil. Ezkerrez Apeztegia, zabalera pelota. Ondo Sotil. Ez dakit ondo egiera konpondu Eguren eta Sotil. Eguren kantxo zabalera. Minik egin gabe, jaso Oian Etxeberriak. Sotil, txakoan. Irutik, Etxeberriak. Eskuinezko zata baino eraman Sotilek. Apeztegia pelota bila, ezkerrez atzeratu. Sotil lanerako dago hor eta ondo egiten ari da beren lana. Apeztegia kostata eraman Egurenek aukera ezkerrez atzeratu. Boleaz Apeztegiak. Barruan, ondo. Egurenen beste pelotak bat atzera. Hau errebotera doa. Errebotetik gertu Apeztegiak. Sotilek, hau errebotetik ez da urruti. Boleaz Apeztegia ondo. Egurenek atzeratu. Airez Apeztegia. Eguren. Lanetako daudela lau pelotariak. Zarantzarik ez dago. Egurenen kantxo eta bikaina. Haze ritmon joatu bentantoa, Eman denak, Egurenek aukera eukin arte eta... Julen, bana, bina, iruna, launa. Seitze hola. Eta tanto ederra. Ondo bukatu, bai, Egurenek. Ikuste, denak sasoien dauden. Eo zeinek pelota jotzeula rebote jotze. Izan aurrelari, izan atzelari, egon lauen, o egon bosten. Denak rebote jotze. Partida ozea lamar minutu dira eta jokatutako 8 tanto eta zeenik hartu gabe. Barruan. Eguren pelota zabalean eta barruan, tanto. Ez zuen asko falta. Pelota horrek kantxa eta kontrakantxa behizten dituen marra gainean bote egiteko, baina ez. Ondo errenditu du Azpeitiarrak pelota. Bai, eta urdin aldeko bosgarrena. Gertu zuen baina bai garbi izan da barru. Eguren erdi izakea. Ezkerrez. Apeztegiaren erantzuna. Sotil. Bostaritik. Etxeberriaren gantxoa jaso Egurenek. Boleaz Etxeberria. Sotil irutaritik. Ondo atzeratu. Errebotetik Apeztegiak. Ezin. Beteluko atzelariari apuntatzen digun tantoa da. Eta korriak orantxe partidu galderik handiena. Bi tantos, Julen, segita lau. Hor batzutan Oianek bolea latzalaka, Ikusgarria eta danbateko garra matio, baina hor batzutan gantxo garra jotzen honen da
txokoa ez bada sartzen, apestegia utziko balio eskubiz jotzen, ze boleakin hemen frontoiotan kiarrizko minera ez da egiten da, baina ikusi dugu bolea ona jogu, baina Sotile bueltan rebote sartu dio, eta Zaka atera du Igurenek eskuinez erantzun apestegiak. Iguren apestegiak lauteretik atzeratu. Ezkerre Sotil. Apestegiak atzera. Ezkerre Sotil. Apestegiak arrimatu pelota. Sartu eskua ezkerra Sotilek. Etxeberriaren pelotak atzera, eraman airez Sotilek txokoan Etxeberria orain. Eguren jaso. Etxeberriak boleaz diperetakoa kaso egin dio Julen Alberdiri. Egurenek atzeratu. Apestegia. Eguren. Elizondo Arrak, justu hona da txokoan, Egurenek jaso. Apestegia gut. Zalantza izan du, oian Etxeberriak bera sortu, apestegeria utzi, izan dio, irea. bai, Apestegiak ezkarraz galdu egin du. atzelari nazan, bai. Eman indio Egurenek ez du ondo gozatu, baina bizi-bizi atea eskutik. Lau eta utxeko partziala, Julen. Lau eta 3 galtzen egon, 7 eta 4 irabazten ari dira. Berdinketa bukatu iagoengoz, eki. Bai, momentuz bai. Zaka Egurenek atera, bolea zerantzun egan Etxeberriak. Eguren, laugarreko azotik. Oianek zabalera. Eguren. Apestegia. Atzera. Egurenek bolea, apestegiak eraman. Egurenek eskuinez, diparetakoa! Oianek jaso. Latza eman du. Sotil, zenarraza bateko. Ez? Airez apestegia. Sotil botera, iruterritik. Apestegia zeitik eraman, Eguren aukeran, ez. Sotil iruterritik. Boti bolea apestegia. Baina zan. Eguren, Tanto. beldurtuta sartu du eskua. Altzun Eta bezala. horma egurtziz azkarra zetxokan utzi nahi izan du, baina ezin. Eta Egurenek galdu du lehenengo pelota, 5 eta 7. Da importantea da, defenditzainak ikusi dugu. Baina urdinak atakatu, baina azkenen, hoxe, apestegiak hemen pelota zaila asko eman du, Ez dakit, etxetik oso ondo ikustiko zuen, baina hor, hemen reboten sartzea iguazin pelotaik, bezua luzatzeko lehikuk ez da honen, da boti boleare goiti jotzeko eskasi albotik sartzeko eskua, eta pelota zaila askuak ematen nahi dira. Ez dakit, ondo apreziatukoa, baina Lehenengo partiduan agina Biziago bat. zen batea, eta han erregotean arrezago sartu zuten, hemen ez. Hemen Hortxe erregotetik dabiltza. gertu bai. Mikel Arroyo dio lau zenbakitun pelota dela jokora atera dutena gorriak. Badakizu hemen pelota aukerak eta behin egiten denean, gero ez dela probatzen partida zehar. Oian Etxeberria sakera. 5 eta 7, Ihartzorra. Orda, Zabalea motekin, sake Ai. luzea, Arro. ondo, Sotile erantzunez. Ezker boleaz, Etxeberriak, Sotilek atzeratu, boleaz apestegia. Eguren, 3. azotik atzera, boleaz apestegia. Eguren ebitik atzera, Pelota motixoa da, 6 apestegia. 6 Sotil. Apestegia. Ezkerrez Sotil. Arrimotutakoa Elizondekoak, pelotak adabikain batekin erantzun. Zabaletik Sotil. Ezkerrez apestegia, gora! Txapa. Apestegia kaldu duen, 4. pelota 8 eta 5. Gorrik pelota motixo batea Saskira hue. pelota aldatzera berehala, urdinak berea. Bizigoa da urdinana. Egurenek asko ematen nahi da hor aurretik handa. Nik uste komeni zaiela bai. Urdinaik bizigoa. Eguren, azerantzun amaiten Etxeberria sakari, jaso Zabaletik Egurenek, Oianek atzera rebotera doa, Latza tanto. txik-txak, eta tanto. Esan dut nik. 6 Nik esan dut pelota bizia urdinaik komeni zaiela, Gorriak aprobetxatu. baina komeni zaio atakatzen nahi nik uste, dominatzen nahi. Guain du gain du eta pelota nik uste berdinakin egitzia pentsatu duela. Bai, hor aurretik Baterio. hartzeunak. Aupa apestegia eta aupa baztan. Autobusean oporretutik bueltan, txapeketa jarritu zapa mutilak. Bueno, oso ondo. Ezate baldin badego zuen, nun pasatu dituzun oporrak eta pasatu zen autobusean, hori ere kontatuko dugu.
Oian Etxeberriaren pelotaka da. Boti goleaz, Sotilek eraman. Etxeberriak moztu, Sotilek, ui! Barruan. Roiztu barruan. Apestegiaren pelotaka da zera. Sotilek zeitik, goleaz Oian Etxeberria. Ezkerrez Sotilek pelotaka da, bikaina, goitik ondo libratu du. Apestegiak eraman. Eguren. Apestegiaren bolea, barruan. Sotil. Ezkerrez Apestegia. Ezkerrez Eguren. Gutxarrea. Errebotetik gertu boti bolea Zapestegiak eraman. Irutik Egurenen pelotaka dagoena da, bolea Zapestegia ze lana egiten ari den. Eguren, arrimatu pelota. Bosterritik Apestegiak txokoan Eguren, jaso Etxeberriak. Epa. Traba pixkat egin dio, baina, bueno, gauza izan da Sotil pelota eramateko. Etxeberriak atzeratu. Sotilek ezkerri eraman. Etxeberriaren pelotaka da. Boleaz, Sotil. Larri da. Etxeberria zabalka. Gorrada. Ondo Sotil. Oianen bolea txikitzeko modukoa, baina Eguren jaso egin du. Apestegiak atzeratu. Bolea Sotil. Hau da tanto de Juana. Bolea Etxeberria, tanto. Baita zabalea. Segarna. Ze tanto jogatu den, Oso ondo Oian, Sei tanto egin ditu, pelotarik galdu gabe. Aukerako pelota duenean aurrean, atzerare ematen ari da. 7-8. Negatuta behar du bain, aki? No, hortxe seitzeu, borrokan. Sakea Oian entzat. Guk esan bezala hemen atzelaiai pelota ez baizaio pasatzen botek itxeko eta arna sartzeko denboa gutxigo. Tantotik tantoa. Oian sakean. Lauterian bote egin. Sakea luze atera, baino eskari ere zerantzun Egurenek. Apestigaren pelotaka da, errebotetik gertu, errebotera. Sotilek ezkerrez oso ondo eraban. Egurenek etxekoan, ala! Ondo ailegatu da Eguren pelota hortara. Etxeberriak bidalitako pelota hortara, baina bere erantzuna txapara joan da. Eta beste berdinketa bat. Launa izan ditugu azkeneko zelkarrekin, orain 8. Markamen askatu jo Ianek, Seitxun apestegiai markamen askatu jo hor eskuakin. Olea horta sartu delako txosten bila jundela esango nuke ez dio eman pelotai eta Egurenek aukera aukiu, baina bueno. Berriz berdinketa inaki. Alde egitea lortu dute leheno, 3 tantoen aldearekin, 7 eta 4 handa 8 eta 5, baina harrapatu dituzte. Eguren 3. kuadrotik atzeratu. Bostetik Apestegia. Sotil. Airez Etxeberriak atzeratu. Sotil, bostetik. Apestegia. Sotil. Bosterritik eman. Arrimatu pelota. Apestegiak ezkerrez. Sotil bostetik ondo jarri atzean. Arrebotuko zulotik gertu. Eraman. Justu Apestegiak Egurenen moztu. Atzetik Egurenek jarritako pelotaria atzetik etorriz Apestegiak erantzuna izan du. Baina ezkerrez etxapara eta berdinketa urdinek bere alde hautsi dute. 9 eta 8. Bai horrezkerren mineiten nahi dion hasi. Bost galdu ditu. Bai, hau itzan. Defentsan ari da lan handia egiten. Bai, itzan oso errexare emateko. Bai ezkerren hor aidea bilatzen urdinak, horra aurria aurkitzen. Eguren sakean berriro erditik ateratako sakea. Etxeberriak ezkerreirez. Sotil. Bosterritik Apestegiak. Ezkerrez Egurenek ormari lotuta mintze dator pelota atzera. Kaso Apestegiak. Egurenek beste bat hau ere atzeratu. Apestegia. Bostetik Sotil. Gantxoa aztu jondo Etxeberriak. Egurenen pelotaka da. Bikaina emanaz. Apestegia boleaz. Egurenek beste bat atzeratu. Eta Apestegiak hau ere boleaz. Orain Sotil hemen zabalean. Lautik arrimatu pelota. Erreboteko zuru ondoan jarri. Eraman Apestegiak oso ondo. Eguren, iparretakoa orain bai asko irekiz eta ondo, baina bikain Etxeberriare txokoan Egurenek, tanto! Arki jogu Egurenek bipa eta... Azteitiarrak egindako laugarren tantoa, 10 eta 8. Hotzeako oian abitu inda, eta horretik ailatua, bestela jandetartea zegoen pelota hori. Apestegia ailatu inda, lehenengo boten, baina nahi bezala ez da ailatu, alde zela ailatua eta urrea bota eta zailazu. Atzea jotzen da, jokaldia egin nahi izan du eta bera jontzaio. Sakea, Iker Egurenek
oraindik ez Oian Etxeberriak ez Ikerrek egin, gurenek ez dituzte sake tantorik egin. Apestegia jaso sakea. Eguren, atzeratu. Erreboteko zulundotik apestegiak eraman. Eskuinez Egurenek atzeratu boleaz, eraman apestegiak oso ondo. Atzera Egurenek eta apestegiak hau ere bai. Eguren, txokoan, Oian Etxeberria jaso. Sotil, botigoleaz, eraman. Arra. Etxeberriaren pelotak da, errebotera doa, badoka denbora. Arra, ja. Denbora bai, baino eramateko modurik ez. Etxeberriak egindeko 7. tantoa, gorrien aldeko 9. 10. Asko idazmatzen hoian, 9-7 indakok. Da urdinak orokorren gehiago idia tanto dominatzen, baino Iker saiatzean ero aurren. Apestegia defentsan lan onda oso egiten ari da. Bai, hoian sartzen den joku, tanto egulta ematio eta bukature azkarretxeu eta zondo da. 9-10, sake atera du Etxeberriak, Egurenek erantzun zabalera, Oianek jaso eta atzeratu, Sotil, arrimatutakoa posteritik azkarrez, eskuinez, atzera Etxeberriak erreboteatuz ondo Sotil. Etxeberriak aukera beste bat ere atzera eta berriz ere kontrarioak oso ondo amainatu dituenak eta partiduko 6. berdinketa, Amarna. Oso ondo egan, Gulen txokoa jondakorrika oen den baskatu urdinak, bai oso ondo egan. Atzo aipatzen genuen, Xabiera Paulazak tantorik galdu gabe 12 egin zituela. Ba, momentuz, Oian Etxeberriak tantorik galdu gabe 8 egin ditu. Eta egindik asko bat da, Julen? Amarratik 8, Bai. Euneko laro iabeak indakok. Da, egi guren oso ondo, aida hurren, Bakarra hoxe, ez dia klase berdineko pelotarik. Egi guren igual aurrea gutxixo aida iten, aire bila gutxixo aida juten. Oian atatzea jota hurren, guai aire bila tanto bukatzea juten nahi da. Baina hortxe loaz. Fronto jontan atzea jotziak asko balio baitu. Utxarte aprobetsatu, Santigoko auzoko tabernetatik egin izagun buelta, hor dauzkogun pelotazaleak, bai Zarikan, bai Olillosen, Antigoko bodegoian, Malandrinon, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo eta Bentaberrin. Oian Etxeberria da kantza retiratzeko falta dena, freskagarriari trago eman, eta kantzan da. Unez apestekiak emandako pelota hartu eta saka deratzeko. Kamiseta putzu inda, Iñaki. Bai. Denake. Gure geldien ia base gaude, pentsa lanean ari erenak. Bai, sargori do. Saka atera du, Oian Etxeberria, ezkerre Sotil. Apestegia. Ezkerre Sotil. Zeitik apestegia. Ezkerre Eguren pelotaka da bikaina da. Bolez apestegiak ezin. Egurenek egindako Bosgarna. 11. Zetan bateko eman dian honek, Berriro gogoratuko dugu, partida segitzen egongo diren Zestaok eta Bernaolak badutela final erditan markatuz, final erditan egoteko aukera. Eta hortarako, hoi komeni zaiena, Egigurenek eta Sotilek galtzea. Gaben orain apestegi, izan da tanto egin duena, atzetik ez zabaletik atxetako pelota, ezkerrez Egigurenek ez jaso, eta beste berdinketa bat, 11. Ez du, ondo gozatu naixek, Ez dakit oso guztua ikustean bere burukin. Eta altura ondo hartzen, alare hau oso pelotari eta tanto inin bertzaio eta gero behak eman itxio, baina oain ez du gozatu pelota. Etxeberriaren sakea, Sotil erreboteko zuludotik eraman, Etxeberria boleaz Egiguren, altzetik aurrera joanaz, Unez apestegiak atzeratu erreboteko zulora, errebotera, ondo Sotil. Zokoan utzi, Oian Etxeberriak, jaso, Sotilek, Eguren orain, atzera, Etxeberriak, Egigurenek azin. Eguren atzelari zegoen, oso ondo Oian Etxeberria, azte tanto egin duen. Nola dominatu duen tanto guztia, Julen Sotilen defentsare ikaragarri izan da, horren atzean da gero hor txokotik aurretik eraman duen pelota. 12 eta 11. Ba, itzein dut, eta apestegia jau pelotazo bat soitun rebotea, atxuin gozian igual. Lan askoa ideiken, Egiguren askoa izai jotzen, Sotile baita. Sake Oian Etxeberriak.
Zabalean lautarrian bote egin, Egurenek ezkerre Zabalera erantzun. Oianek biperetakoa, Egurenek ez jaso. 13 eta 11. Ondo aiatua, uste dut nekarriko zuela. Galtzen zeuden gorriak 10 eta 8, 5 eta 1 partziala egin da markagailuari bolta eman diote eta egin beregi dira. 2 tantoz aurretik. 13 eta 11 eta Etxeberrik egindako 10 tantoia. Tanto latzak bai. Sake eta Etxeberriak, Egurenek ezkerre Zabalera erantzun. Oianek txokora, Egurenek ezkerre jaso. Oianek txokoan, tanto, bikain. 14 eta 11. Zenba behar ditu Iñaki gorrik pasatzeko? Zenba tanto behar ditu gorrik final aurrekotako? 15. Tanto baten faltan? Bai, final erditareko. 15 egiten baldin dituzte, ja bikotea final erdietan. Eta orduan, edo Zestau Bernaola edo Gikuren Zoti. Sake atera, Oian Etxeberria, ezkerre Zoti. Apestegiak, arrimotutako azkerre zundu atera. Zotik gozutik. Apestegia. Ezkerre Zotik. Zeitik apestegia. Zotiken pelotak adauna da. Apestegiaren bolea ere bai. Lautik Zotik jarrebotera, ez aire sartu da bost herrian apestegia. Eguren zera. Boleaz, apestegiak hau ere eraman. Eguren etxoka, luze gokatu, paso Oian Etxeberriak. Eguren ekeiu. Zotiken pelotak adatzera. Apestegiak hau ere bai ordea. Aze defentsa egiten ari den. Biparetakoak Egurenek. Justu, baino tanto. 12 eta 14. Bai, oso justure, Txapatzen, etzun bate horreti ez. Errepikatuta Egurenen ezkerra zotako biparetakoa 12 eta 14. Antxardin armatu Oian preso txokon da. Goazun da. Nagarra jo. 12 eta 14. Saketik egindakoa. Egurenek egin duen saketik egindako lehena, Oian Etxeberria sortu da, erantzutera. Nenderik gehiago gustatzen zait, sakez egindakoa berari ematea ez galdu duen ari baino. Ondo iritze zait. Zuz egiten duzu. Sakea segun nola da noen, pixkat behartuta sartu Oian, ondo iritze zait. Saken... Ni batez ere, historian ala izan ditugu, beti izan da, sakez egindako. Tenisean ere ala izaten da, eta... Bueno, atzean pelota Zotilek, botiboleaz, ez zileraman una xapestegiak, Jole Zotilea apuntatzen digun tantoa da, eta beste berdinketa bat. Partiduko 8. 14. Erreboten sartu hor, esan deten aleno, apestegi alekuik gabe gehatua, ez botibolea goiti jotzeko, ez besua luzatzeko atzitik, erdi albotik, eta ailasun oso. Bexente garritu hola, eta baten bat failatzia Zotilen tantua. Ezkerrez, sake erantzun Etxeberriak, orain bera da Zotaman ozuzen jarri duena Zotilek eraman, eskuinez dejada utzi Zaborean egin Etxeberriak, atzeratu Egurenek, eta tantua. Bueno, berdinketa urdin heralde hautsi da, tanto batera zuten 15, alaxe dute oraindik ere, baina eskotan kosta egiten da. Bai, hor, Oianek nik uste dejada hortan Zabalen ez dula asmatu. Egurenei uste da jozu hor aurren aukerakoa dominatzea pasatzea. Sakeak Egurenek, luzegi. Okerra. Okerra Iker Egurenek. Horrik final aurrekotan Iñaki. Bai. Asko balio zuen bat horrek. Erki eskertuko zuen. Bai, justu izan da, baina bai. Marra erdi nindu gote. Asko balio zuen horrek julen. Tanto izango zan bestela, Etxeberria sakean, Zotil zeitarritik, bolea Oianek Zabalera, Egurenek jaso. Zotamanoz atzeratu Oian Etxeberria Zotile jaso. Txokoan utzi
Oianek Sotilek atzeratu, arazoak Apestegiarentzat, bolea zeraman. Eguren hirugarreko dotik, Ikerrek aldu du hirugarren pelotara. Eta urdinak ja finaleritan dazkago. Gorriak finaleritan dazkago. 16-15. Gozatu ez. Eta oain urdinak igual erlaxatu jogatuko gu ez dakit, baina lasatu gara hartuko zuen pentsatzet. Beak jakingo zuen, kalkulo ateote duko zituen da... Bai, eta egin zestau Bernaola zai. Bai. Egurenek irabaz egin behar. Irabazten bali modu Egurenek eta Sotilek, final horretara. Bestela, zestau Bernaola. Alderantziz. Oian Etxeberriak atzeratu zabalean. Sotilek. Zin. Eramango zuen, baino. Bai. Txiliak. Alkiak traba. Zestau da Bernaolak beharko guet. Pisketamen barren dago jartzea. Behin jendea esertzen denean, bestela aurre eta atzera ibiltzen da jendea, baina behin esertzen denean, Bai. jartzeak. Bai, alkoholiak ejarri, ez dakit. Herriko pentsatzet izango ala ardura dauna edo. Bai. Bueno. 17 eta 15. Honeare bota indarda Iñaki. Bai, baina tokatzen denean. Bai. Sotil, ezkerrez. Apestegia zeitik. Sotil borkarriko adotik. Arrimotutako pelota. Ezkerrez Apestegia. Eguren zabaletik. Ondo Iker. Apestegia aurrera doa. Ezkerrez zabalea jokatuta bikain. Oso ondo unaz. 18 eta 15. Igual erlajatu xio doain ez dakit ez, baina bi ezker zehar segida motaizkio. Tanto itea eta lortu behel burue. Irabazen ari girenak, Oian Etxeberriak eta Apestegiak lehen irabazitakoa Zestao eta Bernaolaren kontra 22 eta 17 irabazituten. Aian, lehenengo postun nik uste klasifikatu, Egiurenek eta Sotilek, oida. Bi tanto kaldu zuten, irabaziko balute 3 tanto zez, baina aukera asko lehenengo tokian bukatzeko. Oaindik ez, bai. Oain, gorrik irabaziko balue, Egiuren da Sotil kalea, eta Egiuren eta Bernaola bigarren postun. Eta Egiuren ez, Zestau. 18 eta 15. Sakea Egiuren entzat. Ian sakera. Sakea Oian Etxeberriaren entzat, barkatu. Sakea atea du. Ezkerrez Sotilek erantzun. Apestegia. Sotil lauteritik. Zeitik. Apestegia. Sotil. Da. Sotil apuntatuko dugu. Erreboteko zoloraina bota du pelota. Ezin izan du Unai Apestegia jaso. Berriketaldia urdinentzat. Eguren 16 eta 18 kantza erdian bote egin, zake atera du. Bostetik Apestegia, ezkerrez zabalera Egurenek. Jaso Oian Etxeberriak. Sotil, bostetik. Boleaz Oian. Sotil lautik. Ezkerrez Apestegiak eraman. Ezkerrez Eguren pelota kadabana da. Boleaz Apestegia txokora. Egurenek ezkerrez atzera. Boleaz Apestegia, Sotil ezkerrez. Apestegiak eskuinez. Eguren, irutik luze jokatu atzera pelota boti goleaz ezin. Unai Apestegiak eraman. Eta urdinak joelen tanta batera, 17 eta 18. Behatzek potoloko latzartu. Bizini daudela oraindik urdinak. Eta sufritzen ari dela, etxetik jarraitzen ari diren Zestao eta Bernaola, seguru. Behatzeko hartu baina Unai gaina. Urrengo pelotazua jotzeko beldurra igual, zuzin ber. Zake atera Egurenek ezkerra irez, Oian Etxeberria. Sotil. Oian ekantza zabalera, Egurenek justu jaso. Oian Etxeberriak ere justu eta txokora. Sotilek atzeratu. Boleaz Apestegiak eraman. Urdinak dominatzen jartzeko aukera. Egurenek atzeratu. Zotamanoz, ona da. Apestegiaren pelota, Oian Etxeberria Boleaz. Sotil. Airez, Apestegia.
Sotile bostetik. Bost erdian, Unaxa Abestegia. Sotile bostetik. Oian, Ezkerrez Zabalera. Ezkerrez Egiguren. Abestegiak kostatako eraman du. Urdinak dominatzaile segitzen dute. Unaxe gau ere eraman. Ezkerrez Zabalera Egigurenek. Arrun. Balekoa. Abestegiarena. Egurenek atzeratu, Oian Etxeberriak eraman. Urdina tanto dominatzen, Zabalera Egigurenek. Jaso Etxeberriak. Hau da tanto hau. Ezkerrez Airez Abestegia. Sotil, bosgarren kuadrotik. Oian Etxeberriak goleaz, utz. Eta 18 Julen Alberdi. Partidoko 10. berdinketa. Bana, bina, iruna, launa, 8, 10, 11, 14, 15, eta baina 18. Antolatza joatu bedenak, Ederra izan da. Defentsan ataken. Urdinak oso ondo aidea. Gogor. 37 minutu. Neurketa hasiera. Emozioa, Iñaki. Bai, hoixan egin nuen. Bai. Eguren. Oian Etxeberriak Ezkerrez Airez erantzun, Egiguren. Oian Etxeberriak Zabalera. Jaso Egigurenek. Oianen bolea. Aire sartu da Sotil. Gutxi behartzuen pelota horrek txapa gaina hartzeko, baina ez txapa jodu bete-betean. Eta urdinak gorriak aurretik, 19-18. Oianek kaleo bale, saketik sartua eta ez di utzi Unaxeik jotzen. Txokon utzi urreston ja paradita atakea pasada eta urte txarra oan Julenek. Txapan goiko agertzen gau. Sakate du, Oian Etxeberriak Sotilek Ezkerrez eraman. Oian boleaz, Egurenek jaso. Zabalera Abestegiak, Egurenek hau ere jaso. Hirugarreko adrotik atzeratu Abestegiak, boleaz Sotilek eraman. Oian Etxeberria, bigarreko adrotik Zabalera, tanto! 20-18. Engaina tindu, Orain baia tante honekin, Etxeberria eta Abestegia lehenengo postuan. Eta hauentzat final erdia Apaolazo eta Elortzen kontra. Bai, manden boa urdinak, Bai. Eta orain falta segun bakarra da, zein bigarren gelditu. Baldin eta Eguren Sotilek irabazten baldin badute, final erdietan bigarren tokian. Baldin eta Azpaute irabazten, Zestau eta Bernaola, final erdietara. Urduri ongoia iketxen, Aieke, bai. Bakigu zer dan. Gaina zure eskuda honen, kasi nahi duzuz, nire eskudo eta... Ia, etxetik zau jokatzen duzu, ez? Zu jokatzen nahi zenen, guain Egiguren da Sotilen kasun bezala, beak aidia jokatzen da be esku daude, baina guain Egiguren da, zestau da Bernaolan, esku ez da honez, hain etxetik izerdipatxe errakaiko botatzen. Kanpotik nik behintzat, okerro pasatzet barrun baino. Sake Oian Etxeberriak, 20-18. Hor da Oiartzuarra. Erdira ateratako sakea, botiboleaz, Sotilek eraman. Oianek Zabalera, Egurenek ezen jaso. Oianek egindako amairu garna. 20-18. Zestau eta Paolaza final erdietatik gertu. Zestau eta Bernaola. Zestau eta Bernaola, bai. Zestau eta Bernaola. Oita garrena. Oain dibizi daude denak, Ez da bukatu hau handik. Egurenek eta aurrekoa 20an galdu zuten, momentuz galtzen ari dira, 18an. Oian Etxeberriaren sakea, Luzi ateratakoa, arrebote ondotik, Sotilek eraman. Eskuinez Oian Etxeberria. Erreboteko zulu ondotik, eraman. Sotilek Zabalean utzi, Oian Etxeberriak atzera Egurenek. Boleaz eraman Abestegiak. Eguren, ezker zindartzu atzeratu. Mandio. Tanto, errebotera sortutako pelota. Gara Iker. Emeretzito, agita bat. Hor txokatu india Iker da Oian, 40 minutu. Bai, latza idio batzen. Bai, ez da arrezamen Antiogon izatea 40 minutuko partidurik eta hau ala dugu, 40 minutu.
Apestegia sake jaso. Ezker Zeigurenen pelotaka da. Apestegia beste bat bolea zazen lana egiten ari den gaur Elizondokoa. Airezko jokoarekin. Hau ere bai. Olea harraka, Ezker Zeiguren, orain botera Apestegiak. Justu jasotakoa. Eigurenek irutik atzeratu. Hauek gutxegiteko aukerarik ez dute. Zabalera, Eigurenek ze pelota jaso nahi Berriak. Sotilek ezkerrez. Airez, kanpora Unax Apestegiak. Hogei eta hogeita bat. Sotilen launa Hauzen bulla egin nuela, emozioan egin nuen da alaxe daukagu. Eta pelota zalea gustora. Sotilen launa bulla harra gaitia otatzen. Da ikuste du Sotil beare, Egiburene jotze unero pelota, gorputzak ilaundu ito pelota ematen, hor gora ez jungo eta hogeita bat. Eiguren sakera, atera du. Oian Etxebarriak erantzun, Sotil. Errebotera doa, Apestegiak ezkerrez eraman. Eigurenek atzeratu, Apestegia bolea zau ere bai. Eiguren, hirugarren kuadrotik atzeratu. Apestegiak hau ere bai. Eigurenen pelotak alatzera, eta Apestegiak hau ere bai. Gaizto. Eiguren txokoan, oian, arranza pixka bat emata beren lagunari. Sotil, bosgarren kuadrotik. Apestegia. Bizi. Sotil, oianek txokoan, bado Aikar Egurenek jaso. Lautik Apestegia. Seitik. Sotil rebultzaka, Ondo oian, Egurenek irutik pelotak adatzera, Unax Apestegiaren bolea. Egurenek atzera irutik, Unax aurre eraman. Biparetakoa Egurenek jaso oianek. Sotilen pelotak adatzera, rebotera doa. Apestegiak ezen hogeita bat da. Bueno ba. Aurrelari makurtuta. Txapelketan Julen lerrekin da. Bi aurlaria baina bi atzelariak ere bai. Txapelketan nioen ez dela hogeita bi eta hogeita batekorik egon, hause. Ez alda egon gehiago, ez? Txapelketa oso ez da bate. Ez da. Hogeian galdutakoa bakarra. Bera Egigurenek eta Sotilek galdutakoa. 19an galdutako bi ere egon dira, baina hogeita bian galdutakorik ez. Final laurdenean azken jardunaldi ondo izteko, Bai. Pelota zalearen pozerako. Denantzako, bai. Dena hementxe dago jokoan. Edo txartela Eiguren Sotilentzat, edo txartela Zestao Bernabalarentzat. Sake atera Egurenek. Txokora erantzun Oian Etxebarriak, jaso Egurenek. Libre. Unax Apestegia. Eguren. Oianek eman. Sotil. Zeiterritik. Txokora Oian Etxeberriak, jaso Egurenek. Aiko indu. Oianek atzeratu, Sotilek golea zeraman. Eigurenek ezkerrez jaso. Hortxe du Unaxek. Ara! Zalantza daukat. Ona eman due. Zalantza daukat, ona eman dute epaileak. Bai. Ona eman dute epaileak. Aber, errepikapenan ikusten dugun. Hauxe ez genuen behar da. Ezkerrez jaso Eigurenek. Unax Apestegiak, takit. Urdinak oso azarre. Bi urdinak oso azarre. Neri gauza ez dit bat ere garbi utzi hemen. Bueno, gauza da, Zestao eta Bernaola direla final erditan. Bai, hoi eta final erdiak erabakita dauzkagula. Nik zuzenen txapa irutu zait, baina sonatu ez baituin askore ez dakit. Bueno, final erdi bat, Lizeaga Balerdi, Zestao Bernaola, bestea Paulaza Elortz, Etxeberria Apestegia. Bueno, protagonista bila, no? Oie, txegira, importanteak altzaileak erretiratu zezkigo, iaia azarrez kondira. Ba, Julen, eskerrik asko datorren astean berri izango da algarrekin. Zuri, Iñaki, eskerrik asko. Azorionak, Zestao eta Bernaola. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loiola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian.
100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loiolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loiola, bizitzeko espazioak. Bueno, Oian Etxeberria, zorionak. Esker asko. Partidaz baino lehenago, azkeneko tantoaz, eta esaten izun, ze izan da pestegiaren eta esan diazu? Txapa. Nela iritzen abintzat, hor nintzen da txapa eta joaz esaten da balio eta... Atzetik ez dugu ondo ikusi, telebistako errepika baina ere ez da ondo ikusi, azarra nabarmen izan da egiguren eta sotilena, baina bueno, zuek irabazi ez zuek. Bai ez, ulerko horrez, behen aserria, 20 bana, guia klasifiketuta ginen, grupoko lehenengo bezala, eta haiek bai hori irazin bertzuten ez, 20 batekin etzien ez zuten ez tartako balio, hor gatuia, txapa baten gora beran gatuia, eta nik uste ulerko horra dela behen aserria. Lehenengo parte ikaragarria jokatu duzu. Pelotarik galdu gabe, dena manaz, aurren erabakiz, atzean ere momentu askotan eginduz, lehenengo parte ikaragarria jokatu duzu. Bai ez, nik uste hori da inbernu lana, ikusi ez, egiuren da sotilek zenolako golpia egaten, ikutxu utxakin ja apestik ementzeon, seitik anatzako reboteko guntan, da hortian milagroikoan ezintzenin, eta nik aurrean nituen aukera txikilena aprotxin saietu naz, eta lehenengo tarte hortan zuzatzen bezala nik uste zehose asmatutela, baina gero bigarren parte hortan prezipitatu xamar, falla batzuk etorri dira, eta gero hortxe, baina bueno, kostata baina irazi dugu eta pozik. Bueno, finalerdia Paolaza elortzen kontra. Bai. Izugarrizko semifinalak, atzo handu nintzen etxetik ikusten, ez da hit, Paolaza terrible, atzo sondo, bi esuekin bai bukatu, bai jo, bai defenditu denetik, eta elortz bakigu ez, bere emateu ezker horrekin ez du lamina esuekin go, baina horrek altio bosten protezoko eskuibolakin ez dela nekatzen ez, baina bueno, oso partio gorra erekila eta gustatu harko da joatzea. Azken bi urtetan hemen izan zera finalean, bietan galdu egin duzu 22 bat, finale egota importantea da horretarako, finalerdia irabazi behar. Baitu gabe, beste urtetan oso ondo dakigu zer denez, final bat 22 galtzea, baina aurten beste txapelketa bat, beste pareja bat, beste sensazio batzuk, eta bueno, semifinal bat aurretikan, eta horrei berango gaztea, horrengo bera zein dugun ez dugunin, oain da honai beratuko dut, eta zemuz. Ezkerrik asko, Jan, zorionak, ea unasi zaitototoko favorez. Unesa Pestegi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zorionak. Mila esker. Oianek galdetu diodan lehenengo galdera, zuretzako berdina da. Ze izan da azkeneko tantokoa, Oianek esan dit, niretzat txapa. Zuretzat? Bai, txapa izan da. Goiko txapan, goiko eskina jo du. Nik behintzat goiti atera ikusi eta entzun ere inda netokitik. Asik txapa zen. Ulertzeko da beraz, egiuren eta sotilen azarrea. Bai, beraiek nio ezale ikur izango dute txapa garri zela, baina bueno, azkenen epaiek txap ona mandute ez, eta bueno, azkenean epaiek esaten dutena da balio duna. Azte partida tokatu zizun, zenbat defentsa lan ekin behar izan duzun, botera bai, baina boleaz, ia dena eraman duzu, naix? Bueno, bai ez, inkomodo ez, azkenean hauek, bai Julenek eta bai Ikerrek ere jaunitzen bat dute pilotari, eta ni pues hor atzetik eraman eta ezin nun besterik egin, batzuk faiatu ditut eraman beharrak ere, baina bueno, alden bezala partidu atera dugu eta bueno, ez da gutxi. Ia nahi finalerdietan? Bai ez, joder, txapelketa hasi... Aito eta pozik. Dodi, berriz etortzat tokatuko zaie, baina gustora etorriko dira, así que bai, gustora, bain zer moz semifinalak eta gustora. Paolaza elortzen kontra duzuen? Bai, partidu gogorra ez, ikusita atzo nola jokatzuten behintzat biek, Paolaza gatzo asko jokatu zuen ez, elortzek ere atzetik eman eta asko jokatu ere bai, eta bueno, bato bestak ere partidu zaila izango zen, así que bueno, lehenbiziko pasagara, zuzen biden pareja erreixagoa da bigarrena, pasatu dena, baina bueno, hala ere partidu oso gogorra dugu horretik. Aitarekin egin behar ditut bitz, eskerrik asko naix eta zorionak. Bai, zatoz. Aitaren pozaz semeak irabazen duenean, da bi semeak irabazizkero, finalerdietan bi semeak, sekuelako poza baizuk eta bai emazteak. Bai, hala da ez, pozgarria da ez, txapeketa parte hartzia eta parte
uste, bueno, gaur ez zait meste gustatu, baina, bueno, neko txukun jugatuta, pues, final erdin hotia biak ere gauz polita da. Gustora, Donostiara etortzeko abista itzake bat. Bai, goiz etorri berra da, hemen hau bete egin da azkar, baina, bueno, ez, pozik, hola etxetik ateratzen gara pixka bat eta ongi. Unasek esan dit, berezat falta izan dela azkeneko tantoko. A ber, itxin ere babez egoen, semiak ikusten partidu eta errando irri murritzore txapa garbi. Errando semiak, así que ni egin da, bertan... Nik hemen ez dut ikusi eta errepikapenean ere esan nik ez dut ikusi, baina pelotariek eta hoianak ere berdin izan du txapa, Unasek berdin izan du. Bai, bueno, momentu zaila dire, ez? Dagoen bullakin, abiadura pelotanekin eta denekin, pues, zizti zazti behar duzu, eta, bueno, jueztak usuli modu ona zela, pues, ona mandut, eta errespetatu behar da, ez? Laster pelotari gazte hauetako asko dira, profesionaletara pasatzekoak, oin artean zure semea, ilusio berezia egingo dizu? Bai, bueno, pelotari, soto, pelotan jokatzen duen guztien ilusioa da, ez? Maten du aukera izango dula. Ja, bueno, momentu honetan Zumaian ere finalan dago, hemen txugun nahi da pelotan, hola segitu beharra dauka, eta hemen bestariken. Azkarrik asko nahi, datorren astean ikusiko gara berriro. Bai, libre balin badu. A ber, egun berrian tokatzen zaizkizuen bi partiduak, eta bestela bi egunetan etorri behar. Bai, eta bueno, aparte ere batxugu festivalak, eta igual beti ez da posilizaten tostia, ez? Zuri ere tokaizunagatik zorionak. Bale, eskerrik asko. Sotil, Julen! Julen Sotil, azarre normala den bezala, bere konsuelorako, esango zizuen, bai Oian Etxeberriak eta bai Unasa Pestegiak falta izan dela Unasera, baina horrek jaztu balio. Ez jaztu balio, baina, txapa oso garbi haitu da, gaina pelotak gorak egin du, da hauek gaina de admititu du txapa izan dela oso azarre. Ja semifinaletan ginen, da kulpa horregatik etxegoaz. Partidu bikaina jokatu duzu, baina oker horrek erabakitu azkenerako partidua. Bai, generalen partidu nahi dugu gorra, behaiek aurretik jarri erdialdean, da geho bolta eman dio, da azkeneko txapai joitu dugu. Bi partiduetan hortxe gontzerate baten 20an, bestean 21 batean, zenbat kostatzen den 22 harrapatzea? Bai, lehenengo partidua Bernaolak kriston partidua inzun, terriblea, da guain zoritxarrez juezak ez du haitu txapa hoi, eta etxea. Eskerrik asko, Julen, eta animo. Bai, zui. Bueno, Julen Sotil, datorren asterako beraz finalerdiak erabakita. Promesa mailan, finalerdi bat, Beitia Goiburuk, Ramirez Apestegiaren kontra. Bestea, Ibarrak eta Kansekok, Nazabal eta Leoneten kontra. Nagusien mailan, finalerdi bat, Lizeagak eta Balerdik, Zestao eta Bernaolaren kontra, eta beste finalerdia, Apaolazak eta Elortzek, Etxeberria eta Apestegiaren kontra. Gure aldetik entzule, ikusle, besterik ez, agurrerak ordua etorri zaigu, eta badaukot hemen txuleta bat, eta honi begiratu gabe ezin agurtu. Batez ere eskertuz, hemen lanean aritu diren, eta ari diren Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike, eta Bizen Labian hori, den hori eskerrak, eta badakizu datorren asteko finalerdiak arratsaldeko 6etan ditugula. Eta gu lehentxeago hasiko gerela. 6:10 txitan, datorren aste artean. 6:10 txitan, datorren aste azkenean. Eta sarerak erosteko, egun hauetan garaiz ibili baldin bazerate, datorren astean oraindik eta lehentxeago ibili beharko duzue. Datorren aste arte, Gabon!